Kezka bat izan nuen lehenengotan, aintzat hartzekoa sentibera izan ezkero. Ea posible ote den negar egitea benetako begirik izan ezean. Negartia naiz eta. Lantua beharrezkoa zait neure buruari erakusteko pertsona zintzua naizela. Halaber, dagozkidan gertaerei trastendentzia emateko ere balio izan dit. Neurkera fidagarria iruditzen zait. Lehendabiziko begi faltsua janztea, kalera biluzik irtetearen parekoa iruditu zitzaidan. Lotsak baina, ez zuen iraun. Aurreikuspenen eta emaitzaren arteko bataz bestekoa eginik, nago, zortea izan dudala nire perlarekin. Egungo protesiak, individualizatuak izanik, natural xamar geratzen direlako, ez antzinakoak legez. Dena den, gizon batekin lehen aldietan oheratzen naizenean, kontuz ibiltzen naiz begia dela eta. Betazalaren presioa ezin denez erabat kontrolatu, gura ez izan arren ezker begia erdierek irekita geratzen zait, baina baita lo nagoela ere. Larrua jotzeko orduan kontzientzia izaten dut alerta begiak ganoraz izteko. Ohituta ez dagoenari txundigarria gertadakioken nire begi biek une oro bikien moduan jokatzen ez dutela konprobatzia.